Kaixo, eta ongi etorri gure laugarren modulua. Modulo honetan, badakizuenez dagoenekoz, ba, enpresa baten kasu praktikoa aztertzen ari gara. Alegia, aurreko modulotan ikusi duguna, aplikatzen ari gara modulu honetan. Kasu honetan, aipatuko dizudana izango da, ba, Iberdrola enpresak bere ingurumenean izan duen eragina azaltzeko erabiltzen dituen adierazleak. Lehen aipatu dudan bezala, adierazle guztiak azaltzea ezinezkoa izango litzateke, beraz, kasu honetan ba, bat bakarra aukeratu dut. Ikusi dezakegun moduan, eta lehen hirugarren moduluan aipatu dizuedan bezala, ba, aspektu ekonomikoa aztertzeko, edo atal ekonomikoa aztertzeko aspektu desberdinak ditugu. Bai, besteak beste, ba, ekonomia portaera, edo merkatuetan duen presentzia, eta bar. Kasu honetan nik, ba, portaera edo jarduera ekonomikoari buruzko informazioa aztertzea erabaki dut. Kasu honetan, lau adierazle osatutako aspektu bat izango litzateke, eta hemen joan naiz azaltzen, ba, Iberdrola enpresak 2013ko txostenean aspektu honi buruzko ze informazio eskaintzen digun. Kasu honetan ikusten duzuen bezala, portaera edo ekonomia jarduera ekonomikoa aztertzeko lehendabiziko adierazle bezala erabiltzen dena da, ba, enpresak sortutako eta banatutako balio ekonomikoa. Hemen ikusten duzue nola kalkulatu beharko litzateke. Batetik ditugu, ba, hiru urtetan zehar enpresak izan dituen sarrerak, horiek izango lirateke sortutako balio ekonomikoa, eta gero jartzen zaiguna jarraian, ba, zein izan diren, edo nola banatu den, zein izan diren gastuak. Ba, ikusten dugu nola alde batetik gastu operatiboak izango ditugun, beste alde batetik ba, langilei banatu zaiena, edo kapital hornitzaileei banatu zaiena, eta administrazio publikoei banatu zaiena. Azkenik, komunitateetan banatu dena agertuko litzateke. Bueno, kasu honetan beraz ikus dezakegu, ba, nola evoluzionatu den, sarrerak 2011-2012 hasi egin dira, eta ondorioz banatutakoa ere hasi eginda eta baita txikitakoa ere, eta aldiz 2012-2013 sarrera gutxitu egin dira eta ondorioz enpresak bai atxiki duena eta bai banatu duena gutxitu eginda. Bigarren adierazle moduan, zera portaera ekonomikoa azaltzeko, ikusten da aipatu beharko lukeena, ba, aldaketa klimatikoak erakundearen gain sortutako eragin ekonomikoek, ba, sortutako arriskuak edo aukerak izango liratekela. Kasu honetan, txostena irakurriz, ikusten dugu, ba, Iberdrolak aipatzen dituen arriskuak, ba, hemen agertzen zaizkizuenak direla, ba, energia elektrikoaren ekoizpenean eragiteko potentziala, energia berriztagarrien ekoizpenerako aurrikuspenak, zentral termikoek dituzten oste beharrak, sortze zentralen eraginkortasun termikoa, energia eskariaren askuntza ereduak, eta garraio eta banaketa azpiegituren sendotasuna. Kasu honetan aipatzen duena da, badaukala politika bat ezarrita, ba, arrisku hauek ekidin alizateko, eta nolabait bere planifikazioan kontuan izateko. Hirugarren alor batean edo hirugarren adierazle moduan portaera ekonomikoari dagokionez, ba, izango litzateke enpresek, ba, prestazio planetatik eratortzen zaizkien betebeharren estaldura nola egiten duen. Kasu honetan Iberdrolak eskaintzen digun informazioa, ba, herrialde ezberdinetan dagoen egoera aipatzen digu. Espainiar Estatuaren informazioarekin hasten da, eta bertan dioenaren arabera, ba, langileen 188ak pentsio plan bat dauka. Esaten digu, pentsio plan horiei aldizkako ekarpenak egiten zaizkiela, eta aldizkako ekarpen horien kalkulua egiteko, ba, pentsio soldatarekiko portzentai gisa kalkulatzen direla. Aipagarria da ere, esaten duela, momentuz ez dagoela ekarpenik egiteke, alegia bete behar guztiak asetuta daudela momentuz, eta hori esan ondoren, ba, beste herrialde batzuetako errealitatea aipatzen digu, ala nola, Erresuma Batua, Estatu Batuak, eta bar. Laugarren adierazle gisa, egongo litzateke, ba, jaso dituen laguntza, diru laguntzak, bai, gobernuetatik, kasu honetan. Hemen, aipagarriena izango litzateke, ba, dauzkagula alde batetik jaso dituen laguntzen informazioa eta beste alde batetik administrazio publikoak bere akzioetan duten, bere jabetzan duten parte hartzea. Zerari dagokionez, jasotako laguntzei dagokionez, ikus dezakegu kasu honetan bi
iturri dituela garrantzitsuenak. Batetik, izango lirateke, ba, jasotako kapital subentzioak, eta bestetik, ba, inbertzioegatik eskenitako kreditu fiskalak. Azken hau izango litzatekenari garrantzitsuena aztergai edo informazio eskaintzen digun hiru urte horietan. Eta aipagarria da ere esaten duela administrazio publikoak ez daukala bere akzioetan parte hartzerik. Kasu honetan ikusi dugun moduan, ba izango litzateke enpresak duen eragin ekonomikoari buruzko informazioa nola asaltzen duen. Jarraian aztertuko dugu ingurumenean duen eragina eta giza eragina. Eskerrik asko zuen arretagatik.